Asteragoaz, ordua kagu egunon guztioi eta mila esker etortzeagatik, batez ere, Aitziber, Nekane eta Bittor, ez? Beste behin ere, elkartasuna adierazteko eguna da gaurkoa eta jakin behar duzue, ez? Beti bezala ondoan gaudela behar duzuenerako. Aspanogirekin, familiarekin eta nola ez, aurrekin. Gaur otsailak 15, aur minbizidunen nazioarteko eguna da eta aurten ez da ohiko martxa nordikorik zoritzarrez izango, atzo behar zuen, baina zuen ondoan jarraitzen dugu baita pirata txiki guztien ondoan ere, eta urteroko zita da gaurkoa, eta eutxi behar diogu ez, modu ezberdin batian, baina urtero bezala hain beharrezkoa den kontzientziazio eta sensibilizaziorako eguna da. Beti diogu, Gipuzkoa lurralde solidarioa dala, alase baita, gutako bakoitzak, erakundeak, elkarteak, familiak, gizarteak, ez? Gure ondartxoa ipiniz, minbizia duten haur eta gaztetxoen alde. Tratamentua, laguntza, berotasuna eta maitasuna emateko minbizia duten aurrei. Horretarako gaude, areto honetan gauden guztiok, baina baita zuek ere, ez? Gizarte osoari eragiten dion zerbait eta denok dugu bakoitzak duenaren neurrian zeregina. Denok daukagu zeregina, baina aspanogitik egiten duzuena benetan azpimarragarria da, eskertzekoa da eta txalotzeko da, ez? Todos podemos aportar, toda la sociedad tiene mucho que aportar, pero sí que me gustaría señalar en este momento, ¿no? El valor también de lo intangible que tiene todo el trabajo que realizáis desde Aspanogi, ¿no? Ofrecéis una atención integral a toda la familia, tanto en los primeros momentos iniciales en el hospital como también luego en el exterior, ¿no? En el día a día, en eso tan importante, prestando una especial atención porque así lo requiere, ¿no? A eso tan importante que es el cuidado de las emociones en un proceso que suele ser además largo, ¿no? Todo además lo hacéis en coordinación, sumando fuerzas. Profesionales que intervienen en los procesos tan duros son una parte fundamental de vuestro trabajo. Y una cosa que hablábamos de lo intangible, ¿no? Fomentando el intercambio de experiencias, de sentimientos, de vivencias también entre las familias, los niños y niñas. Y todo eso con una red de voluntariado, ¿no? Esto que tiene tanto valor en Guipúzcoa. Esto es poner a todos, alinear en un trabajo con un objetivo común, con un mismo fin, el bienestar de todos los pequeños piratas que luchan a diario por ser niñas y niños, que es lo que les toca y que es lo que merecen. El mensaje que hoy queremos transmitir es sin duda el de aunar esfuerzos, el de encender también la esperanza. Aunar esfuerzos y encender la esperanza frente a la incertidumbre. Año tras año lo repetimos, la tasa de supervivencia es muy alta, pero bueno, hay que seguir luchando, trabajando como lo hacéis, para ayudar a estos pequeños piratas que les ha tocado ciertamente vivir unas infancias muy duras y se merecen ser niños y niñas. Udaran izan genuen azken prentsaurrekoa zuekin batera, eta orduan aurkeztu genuen kanpainaren lema piztu itxaropena zan, eta gogorra ekarri nahi nuke. Denon esku dagoelako itxaropen hori piztuta eta bizi-bizi mantentzea, ez? Ziurgabetasunaren aurrean itxaropena. Zuen alboan jarraituko dugu, aurrera egiten jarraituko dugu, pausoz pauso, erronkei aurrez eginez. Eta
Eta, bueno, benetan, mila esker Aspanogiri egiten duzuten urtean zehar, egunero egiten duzuen lan bikainagatik. Nire partetik, agian... Mila esker Maite, eta mila esker batez ere, Bittor, Nekane eta Aspanogi. Nik errepikatuko dut udaran elkarrekin egoteko zortea eki genuen egun horretan esaten nuena, ez da? Sekulako zortea dugu, zuek komunidadea ere osatzen duzuelako. Komunidadea, minbizia daukaten aurren eta beraien familia, beraien gertukoei beroa, gertutasuna, konpainia eginez eta bide luze horretan ematen diezuen kariño eta maitasun atzo zan. Atzo egingo genuen, ospatuko genuen maitasunaren eguna eta baita zuekin batera urteroko zita dan hori. Eta horrek ez dauka preziorik. Zuek eta zuek bezalako egiten duzue handiago Gipuzkoa, handiagoa Donostia, eta benetan zeate gure altxorra. No hay mucho más que decir que una vez más, gracias, porque es que poco más. Muchas gracias por la generosidad, por el estar, muchas veces discutimos, ¿qué es comunidad? Que esto es hacer comunidad, esto, el saber que vas a encontrar ayuda, vas a encontrar calor, vas a encontrar en esos momentos en los que te parece que todo ya, pues que ahí estáis. Mila esker, porque bihotzetik ateratzen zaizue eta nabaritzen da. Eskerrik asko. Bueno, beti izaten dut, ¿no? Realmente hacemos lo que nos ha tocado, ¿no? Lo hacemos con pasión, pero nos ha tocado. El boleto de la vida nos ha tocado a ciertos padres. Y en ese sentido lo que nos toca es pelear. Y lo hacemos con ardor, con ilusión, peleando por nuestros piratas, ¿no? Ni neukere eskerrak emanaz hasi nahi dut, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Donostiako udalari, baina bereziki eskerrak pertsonei, eskerrak Maite Peña, eskerrak Aitziber, ze erakunde edo instituzioko arima nolabait bertan lanean ari diren pertsonek osatzen dute, eta elikatzen dute eta garatzen dute. Eta zentzu hortan beti sentitu dugu Aspanogin zuen hurbiltasuna, zuen goxotasuna, erakundeak aparte utzita. Eta guretzako horrek oso balio handia dauka. Horrela sentitzen dugu eta publikoki adierazi nahi dizuet. Gaurko egunez, azkeneko urteetan, Maitek esan duan moduan, beste ekitaldi mota bat antolatu izan dugu, normalian martxan ordika bat, zaguezen azten gara, eta Donostia iria zeharkatuz, bukatzen dugu Pene de los Vientos, edo aizaren horratze hartan, jendez eta lagunez inguratuta, zaratatzu, aldan inion mintzat, musikarekin, nolabait bizibilitatea emateko, gure egun honi. 20 urte ustez, gaizki Hispanabil, Nekane, betetzen dugula, edo ospatzen dugula eguna, baina, aurten beste erabatea egitea tokatzen zaigu, eta horrela onartzen dugu. Eta nolabait baitxare, oan irakurriko dugun manifestoa egoera honorekin lotuta dago, ez? Covidak izan duen eragina, ez? Badirudi ez, nolabait Covidak dena fagozitatu du, badirudi beste ezer ez dala gertatzen, baina bizitzak bere agenda dauka, eta errealitatea ez dago iez egiterik, ez? Zentzu hortan, zoritxarrez, iaz minbizi kasuaren datua eta estadistika bete da, aurten ere beteko da, eta horrengoan ere beteko da, eta nolabait adierazi nahi duguna da, egoera larri honetan ere oso garrantzitsua dela, diagnostikoaren momentuan ume hauek, gure piratak eta gurasoak, beharrezko atentzioa multidisciplinarra eta horrela izateaneko genduk, ez? Esan bezala, manifestua irakurriko den nik erderaz, gero hitza pasatuko diote Nekaneri, eta Nekanek ere komentatuko ditu pixkat Gereiza arbolaren inguruan daukagun beste ekitaldia, gero Donostiako ospitaleko berdegune baten. La llegada del coronavirus a nuestras vidas ha supuesto todo un reto para el conjunto de la sociedad. La emergencia sanitaria ha obligado a adaptarnos a situaciones que hasta ahora eran desconocidas para nosotros. Pero este Día Internacional del Cáncer Infantil queremos recordar que hay circunstancias que no han cambiado.
Cada año en España se diagnostica 1.500 nuevos casos de cáncer infantil y adolescente, sumado a ellos todos los menores que se encuentran en tratamiento o revisión. Por eso, desde la Federación Española de Padres de Niños con Cáncer, hemos realizado el estudio Impacto de la COVID en las familias con menores con cáncer, en el que hemos detectado que muchos de nuestros hijos e hijas han visto modificada su atención hospitalaria como consecuencia de la emergencia sanitaria. A pesar de que se trata de una situación excepcional, no podemos permitir que se sacrifique ni la atención ni los recursos de los menores con cáncer. Aún en pandemia tiene que estar garantizado el diagnóstico a tiempo y preciso y la atención multidisciplinar cualificada que lo requiere. Lo contrario podría suponer un empeoramiento de la supervivencia de nuestros hijos. Por ello, queremos que la detección y el tratamiento de nuestros hijos no se vea perjudicado. Creemos que una mejor supervivencia es posible, aún en tiempos de COVID. Hori da pixka bat laburbiltzen aurtengo lemaren esaldia. Creemos que una mejor supervivencia es posible. Zinisten dugu biziraupen hobeagoa posible dela. Eta ban, Nekane? Bueno, beti ez dela eskerrak eman Maite, Aitziber, beti zuen babesa gozotasuna, ez? Eta zuen eskar gizarteratzen dugu beti aurmin bizia, ez? Urte guztian, ez bakarrik gaur, urte guztian zaudete. Eta bueno, aurtengo manifestua, Espainiako Hormizuen Federakundeak eginekoa, eta baita ere Child Health International elkarteak ere egindakoa, ez? Biziraupen hobe bat posible da. Bueno, koronavirusea gure bizitzetara iristeak gizartarentzako erronka batean bihurtu da. Osasun larrialdiaren ondorioz, orain arte guretzat ezagunak ziren egoretara egokitu behar izan dugu. Baina hor minbizien nazioarteko egun honetan aldatu ez diren gauzak daudela gogorarazi nahi dugu. Urtero, Espainian minbizi duten haur eta nerabeen 1500 kasu berri agertzen dira. Esan Euskal Herrian izaten dela 150 kasu berri. Horri gehitu bertzaio adinez txikikoak diren eta tratamendu edo berrikusketan daudenak. Horregatik, Niños con Cáncer Espainiako Federakundetik honelako izenburua duen azterlana egin dugu. COVID-19ak adin txikiko minbizidun familietan nola egiten duen aztertzen duen ikerketa. Zinetan ikusi dugun, gure seme alabetako askok beraien arreta hospitalarioa eralatua izan dela, larrialdi egoeraren ondorioz. Hau da, konfinamendu doble bat, ez da, isolamendu egoera, bakartasuna, aurrek eta familiek izan dutena. Naiz eta salbuespeneko egoera izan, ezin dugu onartu minbizia duten adingaben arreta eta baliabideak sakrifikatzea. Pandemian egonda ere, diagnostikoa garaiz egin behar da eta zehatza. Diziplina anitzeko arreta kualifikatua behar du izan. Bestela, gure seme-alaben biziraupena okerrera joateak ardezak. Horregatik, gure seme-alaben detekzioa eta tratamenduak kaltetu ez daitezen nahi dugu. Biziraupen hobe bat posible dela uste dugu, COVID-19 garaitan ere. Aur batek, momentu honetan ez dago, beti tortzen da gure prentsa aurrekoetara, baina bueno, COVID-a dela eta ezin izan da. Beraien hitzetan, gure esku dago aurretan eraben bizuen guztiak merezi duten bezala atendituak izatea. Gure esku dago berriro lehentasuna izatea. Bueno, gaurko eguna da berezia, hemen daukagu gerezi ondo polit bat. Espero dugu hemendik aurrea aztea, ez? Donostiko Ospitale Unibertsitarioan, hor inguruneko belargune batean, udalari esker lortu dugu, ez? Zuaitza hori landatzea. Egia esan, gerezi ondo hau eman digu porrotxek. Pirritx porrotx eta marimototx da, dia Aspanoiko lagunak. Beti egon dia gizarteratzen aur minbizia, eskerrik asko proiektu bikainarekin, eta amaren intxaurrak, ez? Zoritxarrez, ez eta biziraupen tasak altuak izan 100% bidean beste batzu gelditzen dira. Horren omenaldi, hemen gelditzen da garezi ondean, eta baita ere egunero burrukatzen ari diren piraten guztiengatik. Beraz, guztientzako Aspanoiko pirata guztien omenez. Ez daudenak eta burrukan jarraitzen dutenak, ez? Horren eskertzekoa da, ez? Porrotxen, pirritx porrotx eta marimototxen doaintza bikaina hau. Esan ere bai, esan du Maite. Plakatxo batekin jungo dela, nire adieraztea eta plaka horretan. Bai, zuen oroitzapena gure indarra. Vuestro recuerdo, nuestra fuerza. Azkenean oroitzapenek indarra ematen digute, ez da, piratan oroitzapen horiek. Maitek esan du Gipuzkoa solidarioa dela, eta horrelaxe da. Ikastetxeetara ekimen bat bidali dugu, zuaitzaren bizitza deitzen zaiona. Eta ikastetxetako
aurrak, ikasleak buelkatu dira gurekin, eta egin dute beraien zuhaitz propioa. Eta hor mezuak, animo mezuak biale dituzte, elkarteko piratei. Benetan, niri emozioa sortzen zait, zatik hor egin dute sekulako bideo politak, eta gaur itxi zaizkigu, aurreko astean aritu dira egiten, eta gaur ere, naiz eta eskola batzuetan jai izan, Aspanogikin daude, ez? Eta eskertzekoa da. Baita ere, Zarautzeko Garagunen egon ginen hitzaldi bat ematen, horrez daude adin txikikoak, adinez nagusiak, ez? Daukatena, ez? Bueno, beraien arazoak, baina esan sekulako irakaspena eman zigute lagun horretan, ez? Adi egon ziren, gure azalpenei kaso egiten, eta baita ere Zarautzeko saltokiak aritu dira, ez? Apaintzen, eta itu die globokin, zuhaitz bat egiten, benetan irakaspena oso polita. Arrunda, eskertzeko hitzak ez, Gipuzkoako gizartea oso solidaria da. Ikastetxetan lantzen ari dira hor minbizia, ez, eta hori da oso garrantzitsua. Emozioen lanketa egitea ez, eta aurre irakustea ez, gaixotasun ezberdina daudela COVID garaietan, COVID-ari kaso egin bertzaio, baina baita ere bestelako egoera edo kausa sozialei. Hor minbizia hor dago, eta ikertzen jarraitu behar da. COVID-19 induna da, zenbait ikerketa, ez, hor gelitzea, ez? Estanbait batean edo stop batean. Baina garrantzitsua da, ez, beraien bidea jarraitzea, ez? Euneko biziropen tasa hori lortzeko. Bueno, comentaba que aquí tenemos un cerezo, que ha sido una donación de Pirritx Porrotx y Marimotoch. Bueno, son colaboradores de Aspanogi, suelen estar siempre presentes en nuestra marcha nórdica. Y aparte, en el año 2007 hicieron el proyecto Eskerrik Asko. De una forma natural hablaron sobre el cáncer infantil. Marimotoch se convirtió en una niña enferma de cáncer. Entonces lo hicieron divulgar, ¿no?, en nuestra sociedad, ¿no?, esta causa. Y aparte, el proyecto de este año, que es Amaren Intxaurrak, hablan de un árbol en memoria de la madre Marimotoch, que fallece. Entonces es un recuerdo de los piratas que no están con nosotros, pero nosotros nos sumamos en integrar a los chicos y chicas que están a día de hoy luchando contra el cáncer infantil. Porque en todo momento nos demuestran su coraje, su valentía, su resiliencia, no solo la de ellos, la de sus familias, ¿no? Que en época de pandemia es muy complicado, ¿no? Pero ahí están tirando. Y hablando de la pandemia, nuestra finalidad es seguir visibilizando la causa del cáncer infantil. Y lo estamos consiguiendo, porque vemos que nos llegan muestras de solidaridad de centros educativos de Guipúzcoa, que la semana pasada estuvieron haciendo su árbol propio con mensajes llenos de esperanza, de ánimo, dirigidos a niños que no conocen. Y se te pone la carne de gallina, si hablando, pues porque ves vídeos muy bonitos, cómo han trabajado el tema del cáncer infantil. No solo ellos, sino también en el centro Garagune de Zarautz, también tienen limitaciones, pero yo creo que no tienen limitaciones, porque nos demuestran que son solidarios, que comprenden lo que estás diciendo, encima pues ponen también de su parte, ¿no?, porque también hicieron su árbol con mensajes y han estado también adornando los establecimientos de Zarautz, ¿no? Entonces, entre todos lo estamos haciendo, ¿no? Está en nuestras manos y yo creo que hemos cogido el testigo y lo estamos haciendo, ¿no? Entonces, pues un agradecimiento a toda la sociedad, ¿no? Uste bedio badakagula ikusten. Bai, piraten indarra, Bizipozako elkartearen kide gea Aspanogin, eta egin zan proiektu bat oso polita, Aspanogi eta Aspanogaz elkarteentzat, ez? Eta hor piraten irudia islatzen da. Erraietan arrakala beldurrak hau zabala babesa ta zaintza profesionala egia onartu ala aur baten begirada gazte baten besarkada min eta bizimin min biziaren bikriskiti zu ausardia eredua bizipoza
familia, maitasuna eta bihotza. Etxeko txikienen irrifarra itzaltzen ez den izarra. Hori da gidari dugun iparra, txapeldun baten indarra. Elkarte baten babesen tipena, mediku talde honena. Batuta errezagoa da dena, ez galdu itxaropena. Haur baten begirada, gazte baten besarkada. Min eta bizimin, min biziaren bikrizkitin. Zu ausardia, eredua bizipoza. Gu familia, maitasuna eta bihotza. Bizinaia. Begirada batek zenbat esan dezakeen, eta besarkada batek zenbat eman. Bizipozek eta bizipenek talka egiten dute askotan, baina baita elkar elikatu eta babestu ere. Olatuak aitza nola, alaxe kolpatzen du minbiziak bizimina, baina itxaropenaren itsasora itzultzen da aldiro. Bizitzaren abordaian denok elkarrekin goaz, eta indarra dute lemazen pirata ausartek. Bizikide eta bizilagun dira Aspanogi eta Aspanogaz elkarteak. Abordatzera! Amaia Agirre izan da letra egin duena, bertsolaria, benetan bihotzetik atera zaio. Bera elkarteko ama bada, atorma ezagutzen dira. Gero, inauten ahotsa eta Xabier Zabalaren musika, gu gaude oso... Ez da lehen goldia gaina gurekin. Ez. Eskertuta gaude, Aspanogin egia esan, elkartasuneko adierazpen asko lortzen ditugu, ez? Zuek hemen, zaudete beti. Eta Porrotx, Bizipozako kideak, ospitaleko langilegoarekin ere oso gustora. Beti daude, naiz eta pandemian, telefono jarraitu dugu harremanetan, no? Pese a estar en una época de pandemia, ¿no? Pues siempre estamos en contacto con el personal sanitario y bueno, ¿no? Con nuestros colaboradores también, ¿no? Que se puede hacer. Hemos perdido un poquito la presencialidad, pero aún así seguimos ahí, ¿no? Y ya lo recuperaremos de alguna forma, seguro. Eta uste dute bideo honek oso ondo ikusten du. Agerian jartzen du. Eta ikastetxetan ere aidia jartzen, eta oso politia da pixka eta emozioak lantzeko, eta letrare bai, zuk ateratzen bali mazu, lanketa bat egiteko oso polita da. Galderarik? Bai, pentsatzen dut. Ez dut izan, baina gerezien doa 12 herrietan andatuko dugu Donostiko ospitale. Bai, hori datuak. Espainiako datu orokorra eman dezue, baina pixka nahi nuen jakin hemen zenbat kasu urte azaltzen den urtero, biziraupen tasa hori, pixka tatutxo batzuk orokorrean ditugu. Bai, esan dut, Espainiako kasua 1500 kasu berri, Euskal Herrien 150 kasu berri izaten dira, eta Gipuzkoan esango genuke kasu berri tratatuak 30 kokatzen diela gutxi gora bera. Gipuzkoan.
Donostiko ospitale unibertsitarioan, Bai. 150 Euskal Herri mailan. Ba, esango genuke minbizi motaren arabera, baina 181 behintzat jarrita dago. Segun gero zen minbizi mota den, ba, biziraupenak altuago dira. 185, 180. Bale. Leuzemia izaten da ohikoena, eta leuzemiaren barruan leuzemia linfoblastika aguda, LLA. Gero ondoren linfomak izaten dira, buruko tumoreak, gibelekoak, ezurreko tumoreak ere, gibelekoak, behikoak, horien bat da leuzemia eta linfomak. Nik izango nuke gaina, ez da bitezuk, jakin duzunekaren, baina urtea pasala, nolabait beste tumore horiek, leuzemiatik aparte beste tumore horiek gehitzen joan direla. Bai, buruko tumoreak eta zur tumoreak, bai. Daukagun oiturak, jateko erak, edo danak. Ez dakigu, gainera, haur minbizian prebentzioa ezin leiteke egin. Igual helduetan hitz egiten dugu, bizitzako estiloak, edo ez erre, kirolagien, baina horretan, ez dakigu. Hombre, erdia, ez nuke, 150 esango nuke. Bueno, ba, besterik ez bada. Eskerrik asko. Eskerrik asko beti. Diotez. Eta ze politia. Bideo oso polita. Ikusita nuken, baina bere nagozen. Alba holan grabatu. Musika oso polita, inaute.